benetan beharrezko diren erosketak egiteko bakarrik atera. Ahal izan ez gero astean behin. Igogailuetan banaka ibili, saiatu barandilak ez ikutzen. Telelana da egoera honetan gure erraminta nagusia. Gogoratu, osasun agintarien gomendioak jarraitzea dagokigula guztioi. Venid al ambulatorio cuando sea imprescindible. Llámanos por teléfono. Gure produktua saltzen jarraituko dugu astearte eta larun batetan. Egoerak eskatzen dituen neurri guztiak bermatuz. Podéis utilizar la red de cuidados para recibir en casa los medicamentos que necesitéis. Nosotros estamos aquí para ofrecer el servicio máximo y vosotros y vosotras, por favor, quedad en casa. Etxe guztietan barazkiak eta fruta izan ditzazuen lanean jarraitzen dugu. Beharrezkoak diren botika eta produktuak erosi soilik, badago nahikoa guztiontzat eta. Lankidetza eta komunikazioa ditugu egoera honetan ere oinarri, eta aldan neurrian, herritarrenganako informazio zuzena eta eguneratua transmititzea helburu. Inon baino garrantzitsuago da guztion arteko elkarlana. Este es un momento para cuidar más que nunca de nuestros conciudadanos y conciudadanas. Ezohiko egoera honen aurrean, lasaitasun mezu bat eman nahi dizuegu. Elkar zaindu dezagun. Udal ordezkariok elkarlanean jarraitzen dugu, baina ez ahaztu elkar zaintza dela guztiok orain behar duguna. Guztion ardura da gomendioak fin jarraitzea.